Kaixo, Oiana, la loka de la casa naiz, eta gaur artilezko peto hau egiten ikasiko dugu. Snap edo botei konbentzionalekin itxiko dugu hemen aurreko partean, eta hemen beko partean ere irikita utziko dugu botoiekin lotzeko eta horrela pardel aldaketa errex egin ahal izango dugu. Peto hau egiteko behar izango ditugun neurriak alde honetatik onerainokoa izango da pardelarekin kontatuz, ondoren hemendik txorkatila arte, berriro ere noski pardelarekin kontatuz, ondoren gerria, bai, eta hemendik 2-3 zentimetro gehituko dizkiogu, haurtxoa eroso egon dadin, eta ondoren hemengo parteko neurria ere hartuko dugu. Bai, horrela, hasierako neurria txikitxoaren txorkatilei egokituko zaio. Peto hau egiteko erabiliko dudan materiala Katia etxekoa Merino Baby hau da. Oso leuna da eta oso goxoa eta bero-beroa. Negu honentzako guztiz aproposa. Hau material berdina da, baina beste kolore honetan. 3 milimetroko kakorratza erabiliko dut, peto hau egiteko, goraizeak eta markadore pare bat. Petoarekin hasteko, hemen azpiko partetik hasiko gara, eta landuko dugun lehenengo zatia, hau izango da puntu elastikoa hemen beko partean. Eta kontutan eduki, 2 aldiz zati hau egingo dugula, 2 aldeetatik, bai? Alde honetatik beste aldera, bai? Orduan, nik kasu honetan 20 puntu altu egin ditut alde honetarako, eta bueno, zuk zure txikiaren neurriari egokituko diozu puntu altuen kantitatea. Beti bezala, hasteko korapilloa egingo dugu, korapillo mugikorra. Kakorratz lanean ez badakizu, gogora ezazu, nire kakorratz lanean hasteko online kurtsoa doainik daukazula nire newsletterari suskribatuz. Hemen behan informazio kaixan azaltzen dizut nola egin. Hemendik hasita 1, 2, 3 katetxo egingo ditut, ari hartu eta lehenengo katetxoan kakorratza sartuko dut. Hemendik lehenengo eraztuna pasa, ondoren hurrengo biak, eta ondoren hurrengo biak. Errepika dezagun, aria hartuko dut, hemen behian pasako dut kakorratza, aria hartu, hemen ditut 3 eraztuntxoak, hemendik lehenengoa pasako dut, ondoren hurrengo biak, eta ondoren hurrengo biak. Puntu altu luzatu hauek egingo ditugu bata bestearen gainean, eta horrela lehenengo lerroa eraikiko dugu. Ari hartu, 3 eraztuntxoak, lehenengoa pasa, eta ondoren 2 eta 2. Eta horrela jarraituko dugu, 20 puntu altu eduki arte, nik honekin kontatuz, bai? Lehenengo 3 katetxoekin, begira, amaitu ditut 10 puntu altuak, nik kasu honetan bertsio txikia egingo dut tutorialerako, baina bertsio handian 20 egin ditut, bai? Eta hurrengo lerrora pasatzeko, 2 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta eman, ari hartu eta lehenengo puntu altuan, beste puntu altu bat, egingo dut. Bai? Eta orain, puntu elastikoarekin hasiko gara. Aurreko tutorialean, txikitxoentzako galtzatxo horietan ere, horrelako puntua egin genuen. Aria hartu, eta kakorratza normalean egiten dugun bezala egin beharrean, hemen erditik pasako dugu, puntu altua aurrean eduki dezagun, aria hartu, eta hemen puntu altua egingo dut. Hurrengoan, berriro ere, ari hartu eta orain atzetik hartuko dut, beraz. Hemendik sartuko dut kakorratza, gero hemendik atera, aria hartu, aurreraino eraman,
eta hemen beste puntu altua egingo dut. Bai, berriro ari hartu, horrela, eta orain aurretik. Hurrengoan atzetik hartuko dugu, atzetik sartu, ari hartu, eta horrelaxe. Hurrengoan aurretik, hurrengoan atzetik, hurrengoan aurretik berriro ere, eta azkenekoan, kasu honetan hasierako 3 katetxoak dira, ari hartu eta 3. katetxo horretan kakorratza sartuko dugu, eta hortxe egingo dugu azkeneko puntu altua. Eta hemendik abiatuz, berriro ere 2 katetxo egingo ditugu, airean, lanari buelta eman, eta lana errepikatuko dugu. Aurretik dagoena aurretik hartu eta atzetik dagoena atzetik hartu. Eta izkinetakoak modu arruntean egingo ditugu. Hemen daukagu lehenengo puntu altua, ari hartu eta atzetik egingo dugu puntu altu hau. Hurrengoa aurretik. Hurrengoa atzetik. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte eta gogoratu. Azkenekoan puntu arrunta egingo dugu. Dagoeneko amaitu dugu 3. lerro hau, gogoratu azkeneko puntu altu arrunta dela, eta orain nik kasu honetan kolore aldaketa egingo dut, baina zuk kolore aldaketarik ez baduzu egin nahi, horrela hurrengoan puntu elastikorik gabe jarraituko genuke lanean. Begira, orain kolore aldaketa egiteko, hemen askatu dut azkeneko puntua, azkeneko puntu altua egingo dut berriro, baina guztiz fuksiarekin egin beharrean, hau baina hemen geldituko naiz. Eta orain azkeneko zati hau kolore urdinarekin egingo dut. Eta horrela prest gaude hurrengo lerroan kolore urdinez egiteko. Orain, aske gelditzen zaidan ari honekin eta hemen dagoenarekin, orain fuksia ere kendu egingo dut, eta hemen aske gelditzen diren 2 ariekin, korapilotxo suabe bat egingo dut hemen, eta ondoren galduko ditugu, hemendik aurrera urdinarekin jarraituko dut. Orain, korapiloa egina daukadala eta kolore urdinarekin prest nagoela, 2 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta eman, ari hartu eta hemen izkineko partean puntu altu bat egingo dut. Eta orain, hemendik aurrera puntu altuak egingo ditut, baina trentzaren atzeko aria soilik hartuz. Hau da, kakorratza hemendik sartu beharrean, hemendik sartuko dut. Horrela. Eta hortxe, puntu altuak egingo ditut. Horrela. Atzeko aldean, puntu altuak, kakorratza, horrela. Eta horrela jarraituko dut, buelta amaitu arte. Orain, amaituta dugula lehenengo lerro hau, hemendik aurrera handitzeak egingo ditugu. Alde batetik izkinetan eta beste aldetik erdiko aldean, Horrela, 2 zuzenbide hauetan handituko da gure hanka, Gure txikitxoaren oina amaitu arte. Beraz, lehenengo lerroetan handitzeak izkinetan egingo ditugu, 2 izkinetan, eta hurrengoetan erdiko partean.
Bai gomendatzen dizut, puntu kantitatea, edo lerro honen puntu kantitatea parea izatea, bai? Horrela errexeago egin ahal izango ditugu gehitzeak erdiko partean. Beraz, has gaitezen, hemen, bikatetxo egingo ditugu airean, lanari buelta eman, lehenengo puntu altuan, puntu altu arrunta egingo dugu, eta hurrengoan, bi puntu egingo ditugu puntu horretan. Beraz, lehenengo, gehitze edo handitze. Horrela, puntu horretan, bi puntu egin ditugu. Berdin jarraituko dugu, puntu bat eginez puntu bakoitzean. Puntu bat, dena puntu altuetan. Eta beste izkinako azkenez azken aurreko puntua iristen garenean, horrelaxe, hemen azken aurreko puntu honetan berriro ere puntu bikoitza edo handitzea egingo dugu. Beraz, bi puntu horretan. Eta orain azkeneko puntua egingo dugu, horrela. Listo. Orain, hurrengo lerroa egiteko, bikatetxo egingo ditugu airean, lanari buelta eman, markadorea hartuko dugu eta erdiko bi puntuetan jarriko dugu. Beraz, hemen 10 ditudala, 1, 2, 3, 4, 5, 10 ez, 11, ze orain bi gehitze egin ditugu, beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7, 6. Eta 7. katetxoetan markadorea jarriko dut. Horrela. Horrela, nik jakingo dut, hau dela, lerroaren erdia. Beraz, hemendik aurrera, puntu bat egingo dut puntu bakoitzean. Horrela. Eta markadorera iristen naizenean, iritsi naiz, hemen daude bi puntuak, eta bi puntuetan handitzea edo puntu bikoitza egingo dut. Beraz, bi puntu hauetatik 4 aterako dira. Bi egingo ditut lehenengo honetan, beste bi puntu horretan, horrela, eta ondoren berdin jarraituko dugu, puntu bat eginez, puntu bakoitzean. Listo, orain, ikusi nola hartzen duen kurbatxo hori, gero ondoren tolestu egiten dugunean, bi aldeetatik egingo dugu gehiketa. Orduan, orain, hemendik aurrera errepikatuko ditugu azkeneko bi lerro hauek. Eta horrela jarraituko dugu, etoaren neurria honetara iritsi arte. Gira, amaitu dut nire bertsio txikiko zati hau, bai, kasu honetan 3 lerro gehiago egin ditut, baina kasu originalean egin dugun bezala, lerro bat gehiketarik gabe eta ondoren gehiketa bana izkinetan, hurrengoan gehiketa erdian eta horrela jarraituko dugu. Kasu honetan 12 lerro egin ditut gehiketak egiten edo handitzeak. Zure kasuan, tirora edo erdiko zatira iritsi arte edo hankaren luzera hartzen duen arte. Ondoren, zati hau tolestu egingo dugu eta hau izango da txikitxoaren oina edo hanka, bai? Horrela.
Eta orain, zer egingo dugu? Horrelako beste piezatxo bat egin, bai, bi piezatxo hauek eginak ditugu, eta orain elkartuko ditugu. Eta beti kontuan hartuko dugu, erliebea duen zatitxo hau, kanpora begira egotea, bai? Eta orain, alde honetatik elkartuko ditugu, eta ondoren bestetik. Has gaitezen, hemendik, abiatuz, bat eta bi katetxo egingo ditut airean, eta alde honetako puntu altu honetan, puntu irristatu bat egingo dut, ondo estutu, katetxo bat airean, aritik tira egin, ondo ziurtatu korapiloa, eta okertu gabe, horrela, alde honetan, gauza bera egingo dugu. Berriro ere, berriro ere, bat eta bi katetxo airean, eta alde honetan, beste korapilo irristatua. Eta ondo tira egingo dugu aritik, ondo estutu arte, eta ondoren katetxo bat airean, aretik tira eta estutu. Eta horrela, prest dugu hanketako zati hau. Ondoren, hemengo aldea egingo dugu botoiak jartzeko. Bai? Eta orain, hemendik erdialdera joango gara, justo erdiko puntu honetan, hau da, lerro aldaketa izkinan gelditu dadin, aukeratzen dugu izkina hau, begiratu ezazu petoan, hemen izkina honetan jarri dut lerro aldaketa. Horrela ez da hainbeste nabarituko, bai? Lerroa jarraituko bagenu eta hemen hasiko bagenu asko nabarituko litzateke bai aurrean eta bai atzean. Beraz, alboko zati honetan egingo dugu. Horrela, gure pieza hartuko dugu, gure aria, kolore aldaketa egin nahi badugu, badakigu hemen ere egin dezakegula. Horrelaxe. Bat, bi, hiru katetxo airean, eta oso errez, puntu altuak egingo ditut, puntu altu bakoitzean. Eta horrela jarraituko dugu, hemengo ertzera iritsi arte. Tiroaren edo erdiko parte honetara iristen garenean, hemen dauzkagu bi aldeak elkartzeko egin ditugun bi katetxoak, eta hoien barruan sartuko dugu kakorratza, ari hartu eta puntu altua egingo dugu katetxo bakoitzean. Bai, horrelaxe. Eta hortxe gelditzen zaizkigu erdiko bi katetxo horiek. Eta ondoren berdin jarraituko dugu puntu altu bat eginez puntu bakoitzean. Eta beste aldera edo beste aldeko elkartze puntura iristen garenean gauza bera egin. Begira, amaitzen ari naiz. Azkeneko, buelta honetako azkeneko puntu altua, bai? Aurretik egin ditugun hiru katetxoetan hirugarrenean, aurretik egindako katetxoetatik hirugarrenean sartuko dut kakorratza, puntu irristatu egin, ondo estutu, eta prest daukagu lehenengo buelta. Eta hemendik aurrera, begira, bertsio originalean, hau izango litzateke egin dugun lerroa, eta, bueno, nik kasu honetan kolore aldaketa egin dut, beste kasuan dena urdinez egingo dut, eta hemendik kontatuz, bat, eta 10 arte gauza bera egingo dugu. Hau da, hemendik kontatuz lehenengo 10 lerroak berdinak egingo ditugu. Hau da,
puntu altu bat eginez, puntu altu bakoitzera. Beraz, 3 katetxo hauek egingo ditut airean, lanari buelta eman, gogoratu beti, naiz eta borobilean jarraitu, buelta emango diogu lanari lerro aldaketa egiten dugunean. Beraz, 3 katetxo hoetatik abiatuz, aria hartuko dut eta hemendik jarraituko dut puntuak altuak eginez, puntu altu bakoitzean. Amaitu ditut lehenengo buelta, kasu honetan txikia denez 5 egin ditut, esan dugu ere hemen 10 zirela, eta orain kalkulatuko dugu zenbat puntu ditugun buelta osoan, eta kantitate hori 4 zatitan egingo dugu. Hau da, kasu honetan 54 puntu ditut, zati 4, 11. Beraz, hemen jarriko naiz, bueltaren hasieran, beti bezala, 1, 2, 3 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta emango diot, eta honekin kontatuz, hau da, 3 katetxo hauek lehenengo puntu altuaren lekua egiten dute, aria hartuko dut, eta kontatzen joango naiz, 9. puntu arte, puntu bat eginez, puntu bakoitzean. 9, eta orain 10. eta 11. elkarrekin egingo ditut. Aria hartuko dugu, lehenengo puntuan sartuko dugu kakorratza, eta ja listo ditugu lehenengo 3 eraztunak. Ezer itxigabe, hurrengoan sartuko dut kakorratza, aria hartu, eta orain 4 eraztuntxo hauek ditugula, lehenengo 3ak estaliko ditugu, eta ondoren azkeneko 2ak. Eta hor egin dugu gure murrizketa. Jarraituko dut, puntu bat eginez. Puntu altu bakoitzean, berriro ere 9 kontatuz, eta 10 eta 11. murriztuz. Bai? Eta hori 4 aldiz egingo dut buelta honetan. Bai? Eta hori amaitzen dugunean, elkarrikosuko dugu berriro. Amaitu dut murrizketa buelta hau, hemendik aurrera, 1, 2, 3 katetxo airean, lanari buelta eman, eta puntu bat egingo dut, puntu altu bakoitzean, aurretik egin dugun moduan. Eta ikus dezagun originalean, hurrengo 4 lerroetan gauza bera egingo dugu, puntu altu bat, puntu altu bakoitzean. Zati honetara iristen garenean, elkarrikosuko dugu berriro, ze ja hemendik aurrera aurreko parte hau egiten jarraituko dugu. Atzeko aldean, iritsi bat gara, alde honetara. Egin ditut azkeneko 4 lerro hauek, kasu honetan txikietan 2 izan dira, eta markadore bat jarri dut justo ertzean, hau da, puntu kantitatea kontatu dut, eta erdian, 2 zatitan egin, eta justo erdiko partean, hemen jarri dut markadorea. Kasu honetan 40 puntu ziren, eta 20. jarri dut. Beraz, orain hemendik hasiko dugu aurreko parte hau. Bai? Egingo ditugu 2 murrizketa bat alde bakoitzean, eta horrela joango gara, kasu honetan 1, 2, 3, 4, 5, 6 lerro egingo ditugu murrizketan, eta ondoren murrizketarik gabe jarraituko dugu. Bale? Orduan. Hemendik abiatuz, hemen bukatu dut nire lerroa, 3 beharrean 1 eta 2 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta eman, eta lehenengoan ez, 2. honetan, aria hartu eta puntu altu bat egingo dut. 2 katetxo direnez, eta ez 3, egin dugu hemen murrizketa. Jarraituko dugu eginez puntu bat, puntu bakoitzean, eta orain markadoretik 2 puntu gelditzen direnean, 2 hauekin murrizketa egingo dugu. Aurretik egin dugun modu
berean, bai? Orain berriro ere bikatetxo airean, lanari buelta eman, hemen puntu altu bat, eta hemen hurrengo murrizketa. Lerro honen beste aldera iristen naizenean, eta bi puntu soilik gelditzen zaizkidanean, berriro ere murrizketa egingo dut izkina honetan. Berriro ere bikatetxo airean, eta horrela jarraituko dugu murrizketa eginez ertz bakoitzean, eta hemendik kontutan hartuz. Eta esan dugun bezala, 6 lerro hauek murrizketak izango dute ertz bakoitzean, eta ondoren hurrengo 5 lerroek izango dute murrizketarik gabeak, hau da, izango dira lerro arruntak. Begira, dagoeneko amaitu ditut 3 lerro hauek murrizketa eginez alde bakoitzean, kasu originalean 6 lerro izango diateke murrizketa eginez izkina bakoitzean, eta orain 5 lerro gehiago egingo ditugu, baina murrizketarik gabe. Beraz, lana hartuko dugu, bikatetxo airean, lanari buelta, lehenengo puntu altu honetan, lehenengo puntu altu bat, eta puntu altu bat, puntu altu. Bakoitzean, beste ertzera iritsi arte, eta horrela egingo ditugu hurrengo 5 lerroak. Orain iritsi naizela petoaren gorputzaren amaierara, orain tokatzen zaiguna da, ertzetako puntuak, pixkat itxura hobetzeko, puntu baixuak egingo ditut ertz guztietan, eta buelta ematerakoan, bi lokarriak egingo ditugu, bai? Lehenengo egingo ditugu 10 puntuko 2 lerro, eta ondoren 5 banatuko ditugu. Orduan, zinta bat 5 puntukoa eta beste ere 5 puntukoa. Eta azkeneko remate hori ere egingo dugu. Izkin honetatik hasiko gara, katetxo bat egingo dugu airean, eta hemendik abiatuz, puntu baxuak egingo ditut ertzetan, bai? Gutxi gora bera, kalkulatu puntu altuen lerro batengatik 2 puntu baxu aterako genituzkela, bai? Horrela. Horrela, eta atzeko partean ere jarraituko dugu. Horrela. Izkina honetara iristen garenean, hemen lehenengo puntuan, puntu bat egin beharrean, 3 egingo ditugu. Eta 3. Eta horrela, izkina formatzen dugu, eta beste zuzenbidean egingo dugu puntu baxu bat. Horrela, eta beste aldera, horrela jarraituko dugu beste aldera iritsi arte, eta beste aldera iristean, kurba borobil hori ere egingo dugu. Horrela, eta lehenengoa egina daukagu, beraz, hor, 1, eta 2, eta 3. puntu irristatu egingo dugu, eta begira nola borobildu ditugun ertz hauek. Orain, katetxo bat airean, estiratu, moztu, eta orain, erdiko tiranteak
montatzeko markadorea jarri dut erdiko bi puntu hauetan, kasu honetan 20 puntu ziren, eta hauek dira erdiko biak, eta orain kolore aldaketa egingo dut, beraz, hemen jartuko dut aria, hemendik abiatuz, honekin kontatuz, 1, 2, 3 hartuko ditut alde batera, eta 1, 2, 3 beste aldera, bai? Kasu originalean, 10 egin ditut guztira, 5 alde batera, 5 bestera. Kasu honetan, 3 egingo ditut. Beraz, hemendik abiatuz, 1, 2, 3, hemen ari berria hartuko dut, aske dagoen aria hemen hartu, katetxo bat airean, azpiko lokarritik tira egingo dut, beste katetxo bat, berriro ere tira, eta hemendik hasiko naiz 6 puntu altu eginez. Bat, ari hau alde honetara jarriko dut, hemen izkutatu dezakedan, 5 eta 6. Orain, hemendik abiatuz, 1, 2 katetxo airean, lanari buelta emango diot, eta berriro ere 6 puntu altu egingo ditut. A ber. Hiru, lau, bost, eta 6. Eta orain bai, bi zintak banatu egingo ditugu, beraz, bi katetxo airean, beti bezala, lanari buelta emango diot, eta orain 3 puntu altu egingo ditut. Kasu originalean 5 izango lirateke, baina kasu honetan 3. 1, 2, eta 3. Bai? Eta orain, berriro ere bi katetxo airean, buelta eman, eta 1, 2, eta 3. Eta horrela jarraituko dugu, begira, nahi dugun neurrira iritsi arte, eta kasu honetan 19 egin ditut, eta honetara iristen garenean, azkeneko buelta borobila egingo dut, orain irakatsiko dizut, nola egin. 19 buelta hauek amaitzen ditugunean, lanarekin hasiko gara, ez ditugu bi katetxo horiek egingo, baizik eta hemendik abiatuz, 5 katetxoen adibidean ez da oso ondo ikusten botoia gero jarrita dagoelako, baina 5 puntu altu egingo ditut erdiko puntuan. Kasu honetan, 3 direnez, 3 puntu altu egingo ditut erdiko puntuan. Beraz, ari hartuko dut, eta hor, erdiko puntuan, 1, 2 eta 3 puntu altu egingo ditut, eta ondoren lerroa amaitzeko, hirugarren puntu honetan, puntu irristatu bat egingo dut, eta begira nola gelditzen den borobilduta ertza. Bai, hemendik katetxo bat airean, aria moztuko dugu, tira, gero hau, ari hau galdu egingo dugu, eta hemen erdiko parte honetan beste tirante bat egingo dugu. Horretarako, gogoratzen badugu
hemendik hasia ginela, hemendik hartuko genuke berriro aria. Hemendik hasiko ginateke. A ber, bestea da. Hemendik hasiko ginateke, hemen bi katetxo egingo ditugu airean. Atzeko sokatik tira eginez soka finkatzeko eta ondoren bat, bi eta 3 puntu altuak egingo ditut eta berriro ere hemen egin dugun prozesu berbera errepikatuko dut, 19 buelta horiek eginez eta ertzeko 3 puntutxo hauek eginez. Kasu originalean 5 izanik. Begira, amaitu ditut bi tiranteak, du bertsio txikian, eta orain azkeneko zati honetako azkeneko rematea gelditzen zaigu edo itxiera ondo gelditu dadin. Orduan, hemen erakutsiko dizut nola egingo dugun, hemendik zati honetatik abiatuko gara, eta aurretik egindako puntu baxu bakoitzean, puntu baxu bat egingo dugu, baina atzeko trentzako atzeko aria hartuz soilik. Eta horrela jarraituko dugu, onaino iritsi arte. Ondoren, zati honetan, puntu baxu eta puntu altuen konbinaketa hau egingo dugu, eta beste ertzean berdin jarraituko dugu, buelta eman arte. Eta ondoren, zati hau puntu irristatuekin egingo dugu. Beraz, has gaitezen bertsio txiki honek. Atzeko aldetik hasiko gara. Kenduko dut markadorea. Eta hementxe. Hemengo puntu honetan hasiko naiz. Horrela. Tira egingo dut pixkat, aria motzagoa izan dadin. Eta hemen, lehenengo puntu honetan, ikusten duzun bezala, puntu irristatu bat egingo dut, trentzako atzeko partean soilik hartuz. Hemen, puntu irristatu bat, eta orain, puntu baxuak egingo ditut, horrela. Atzeko partetik, hemen tira egingo dut, eta horrela. Jarraituko dut, puntu batzuak eginez, baina gogoratu, trentzako atzeko aria soilik hartuz. Horrelaxe. Bai? Eta horrela jarraituko dugu, hemen aurreko izkinara iritsia. Ona iristen garenean, hemen daude lehenago egin ditugun 3 puntuak, puntu berdinean, eta erdiko puntuan egingo ditugu beste 3 puntu. Bat, bi, eta 3. Eta berdin. Jarraituko dugu lehenengo puntuan. Hau da, lehenengo puntuan, puntu baxu bat egingo dugu horrela. Eta orain, hurrengo puntuan, aria hartuko dut, eta hemengo puntu altuan sartuko dut kakorratza, eta hortxe puntu altu bat egingo dut. Bai? Gero, berriro ere hemen puntu baxu bat, eta orain, aria hartu, hemen sartuko dut, horrela, tira ondo, aria, eta hortxe beste puntu altu bat. Eta begira nola gelditzen den marrazkia. Beste puntu baxu bat, hemen erliebean. Oso ondo. Eta berriro ere aria hartu, eta hemengo puntuan puntu altu bat egingo dut. Eta begira nola gelditzen den
marrazkia. Begira, ze polita gelditzen den, ondoren alde honetan jarraituko dugu puntu baxu berdinak egiten. Azkeneko bi hauek izango lirateke. Eta orain puntu irristatuekin hemengo zatia estaliko dugu. Horrela. Eta listo, iritsi gara hasierako puntura. Hemendik katetxo bat airean, aria moztu eta prest edukiko genuke gure ertzak. Orain, hemengo zatia besterik ez zaigu gelditzen. Begira, galdu ditut ariak eta montatu ditut hemen tiranteak. Bai? Eta orain, atzeko beko parte honekin hasiko gara. Ikusten duzun bezala, puntu baxuen lerro bat egingo dugu, hemendik abiatuz beste alderuntz, eta gero puntu altuen lerro bat atzeko trentza hartuz. Hori egingo dugu alde bakoitzean eta kitxo. Beraz, nik kasu honetan ere kolore fuksia honekin egingo dut. Puntu baxuak alde honetan egingo ditut, hau da. Beheko edo azpiko partea niri begira dagoela. Hemengo puntutik hasiko naiz. Hemendik katetxo bat airean. Eta puntu baxuak egingo ditut. Lehen adierazi dizudan bezala, puntu altuen lerro bakoitzeko bi puntu baxu tokatuko lirateke gutxi gora bera. Bai? Eta horrela, puntu baxuak egingo ditugu ertz guztitik, bai? Beste aldera iritsi arte. Begira. Amaitzen ari naiz puntu baxuen lerro hau. Orain bi katetxo egingo ditut airean. Lanari buelta eman eta hemendik aurrera puntu altuak egingo ditut atzeko edo trentzako atzeko aria hartuz. Bai? Horrela, puntu altuak atzeko aria hartuz. Horrela, lanak kurba txiki bat hartuko du. Begira. Ikusiko dugu beste petoan, nola. Erliebean edo atzeko trentzarekin egindako zati honetan, kurbatura pixkat hartzen duen eta ondoren botoiak elkartzeko orduan oso ondo enkajatzen dute bi aldeek. Bai? Horrela, egingo dugu puntu altuak eginez atzeko trentzako atzeko aria hartuz, erdiko edo tiroko, hemen erdiko zatira iritsi arte. Erdiko parte honetara iristen naizenean, hemen daude erdiko bi puntu hauek eta elkartu egingo ditugu murrizketa batean. Bai, horrela egingo dugu murrizketatxo bat. Kurbatura ondo hartu dezan eta berriro ere jarraituko dugu puntu altu bat. Eginez, puntu bakoitzean atzeko
aritxoa hartuz. Eta horrela jarraituko dugu, beste aldera iritsi. Begira, amaitu dut buelta hau, puntu altuekin, katetxo bat airean, aria moztu, eta orain galdu egingo dugu. Prest dugu alde hau, eta beste aldean gauza bera egingo dugu. Eta dena, hau prest dagoenean, bukatu dugu gure. Listo, egin ditut hemen bi aldeak, eta prest daukagu gure petoa. Orain bakarrik botoiak jartzea falta zaigu, nik snap moduko hauek erabili ditut, baina zuk rematxeak edo botoi arruntak ere erabili ditzakezu. Eta listo, prest daukagu gure petotxoa, nik hau nire txikiaren panpinentzat erabiliko dut, eta hau beste txikitxo batzentzat.